Kaixo artistak, zelan zoaz teletrekin? Beno, gaur hementxe ikusten duzuenez, IN fonemarekin ibiliko gara. Aurreko gunean, bai, N letrarekin ibili ginen, oso ondo ulertu zenuten, gaur tokatzen dena da, letra honekin, silaba batzuetan erabiltzea. Eta horrela ea ondo ulertzen dugun, ezta? Beraz, nola hasiko gara? Lehenengo eta behin, silabak ikusiko ditugu. Kapaza zara silaba hauek irakurtzeko? Ea frogatu. Eta orain nire txanda, ezta? In, un, on, an, eta en. Zeintzuk dira adibideak? Oso ondo, denda, tinta eta abakandoa. Ezagutzen dituzu? Bai, ezta? Bentxe denda, erosteko denda, boligrafoetan erabiltzen den tinta edo rutologailuetan, eta hau orain dela asko, bai, idazteko erabiltzen zen. Eta abakandoa oso dago, ezta? Itxaski bat. Orduan orain, irakurketatxo bat daukagu, baina gogoratzen zara irakurketa ondo ulertzeko eta irakurri baino lehen zeintzuk diren trukoak? Hori da. Lehenengo marrazkia ikustea eta ea zehose esaten digun. Nortzu daude hor? Zer egiten ari dira? Oso ondo, bai? Pertsona bat hor arrainak saltzen eta beste bat erosten, ezta? Eta beno ez dago izenbururik, baina horrekin ja hobeto ulertu alduzu. Irakurriko duzu? Itxarongo dut. Pausatu bideoa, gogoratu. Eta orain nire txanda. Andoni dendan dago. Egunon nekane abakandoa nahi dut. Egunon, Andoni. Abakando hau ona da benetan. Ondo da. Eman. Orduan honekin. Non dago Andoni? Nor dago arrainak saltzen? Nola ditzen da? Andonik zer nahi du? Eta azkenik nekanek zer dino? Zelan dago abakandoa? Ondo ala txart? Oso ondo, Andoni dendan dago, dendaria nekane deitzen da, Andonik abakando bat nahi du, eta nekanek dino oso ondo dagoela. Ondo erantzun dituzu galderei? Oso ondo, segi horrela. Eta honekin batera, bai, silaba batzuk ditugu hor lantzeko, bai? Eta hemen, 3 esaldi, eta esaldi horiek marrazki hauetan jarri behar ditugu. Animatzen bazara zuk ere praktikatu. Eta gero ja hementxe, beste bat kopia egiteko. Baina ze falta zaigu... Ipuina, oso ondo. Begiratu zelako ipuin barregarria. Claro, hasi baino lehen marrazkia begiratu. Isilduko naiz, pausatu bideoa, eta zuk frogatu. Eta orain nire txanda. Baina, hala jaina. Ez alduzu jakin, zorgin batek arraina bihurtu duela hegazkin? Laino, baino, sardina urdina, burdina, egan joan da. Noraino, odeietaraino. Ikusten duzu zorgina? Zorgina, ikusten duzu sardina? Zer gertatzen zaio sardinari? Zer bihurtu da sardina? Oso ondo, hegazkin bihurtu da, ezta? Eta noraino joan da? Odeietaraino, begiratu odeiak. Bai? Espero dut erabilgarri egin izana. Beste bat arte.